Kaixo, gaurkoan hainbeste entzun dugun eta guztioen hauetan dagoen gai baten inguruan hitz egitera natorkizue, adimen artifiziala, ChatGPT eta antzeko plataformak. Eta gaurkoan kanpaina horien 3 adibide ekarri ditugu astelehenetako kafera. Lehenengo adibidea Heinz markarena da. Marka honek DALL-E 2 aplikazioaren laguntzarekin hainbat iragarki kaleratu zituen, irudi desberdinekin, eta mundu osoko ketchup zale edo ketchup jarraitzaileak teknologia hau probatzera gonbidatu zituen. Bigarren adibide bezala Stradivariusen kasu ekarri dugu eta marka honek teknologia honekin esperimentatu nahi izan zuen eta inteligentzia artifizialarekin sortutako lehen erropa bilduma aurkeztu zigun. Eta azken adibide bezala Martini markaren kanpaina bat ekarri dugu eta Martinik Midjourney plataforma edo aplikazioaren bitartez hemendik ikusiko dituzuen irudi ederrak sortu zituen. Ziur aski hemendik aurrera horrelako kanpaina gehiago ikusiko ditugu, beraz adi egongo gara. Hurrengo astera arte.